Orain dela 5 urte inguru, psikiatria eta larrialdietako lantalde multidisciplinarra berriro jarri genuen martxan. Lantaldeak hainbat helburu zituen, euren artean bi zerbitzuen arteko koordinazioa hobetzea, egunerokotasunean genituen eztabaida inzidentziak hobetzea eta psikiatriko gaixoari arreta humanizatuago bat ematea. Urte hauetan zehar lanean jarraitu dugu, nahiz eta taldean aldaketak eman diren eta pandemia bat eduki dugun tarteko. Taldearen fruitu garrantzitsuenetariko bat ebazpen azkarreko unitatearen sorkuntza izan zen. Pandemiako larrialdi zerbitzuen gainkarga garaia gure gaixoen obserbazioa akuten unitatera pasatu genuen. Berehala konturatu ginen abantaila bat zela asistentziarako eta obserbazio hori gaur eguneko 3 ebazpen azkarreko unitate bihurtu genuen. Obserbazioaz gain, ingresuak ekiditeko edo ingresu laburrak egiteko baliabide moduan. Ebazpen azkarreko unitatearekin batera, bitarteko erizainaren figura sortu zen, larrialdi eta psikiatria zerbitzuak lotzen dituen. Prozesu honetan, lehendabizi, guardiako psikiatrek gehituten dozkue esanez, paziente bat dauela igoteko uharrera. Momentu horretan, gu erizainok, urgentzitako erizainekaz koordinetan gara, eta behin urgentzitara bajatute, bertako zelari betek lagunduten dozkue pazientea ona igotu.